ordu aldaketak zuengan ere eragingo zuen behar bada zearen bat, ez da koskaren bat, edo etxeko oilarrak eta oilandaketa lehentxeago esnatu aldira. Ordu aldaketaren ondorio dira horiek. Betiko gauzat dirudien arren, egunari ordu bete kendu eta eransten ibiltzea ez da oso aspaldikoa gure artean. Petrolioaren krisiak 73. urtean eragindako neurria da. Garaiaietan, energia aurrezteko egunaren argia hobeto aprobetxatzea erabaki zuten Europako herriek. Alegia, udaberrian ordulariak aurreratzea eta udazkenean atzeratzea. Aldaketa horri esker 1.000 milioi pezeta aurreztu omen ditugu aurten Euskal Herrian. Familia bakoitzak hilean 1.000 pezeta inguru. Ordularia atzera eta aurrera erabiltzak ordea badu guregan bestelako eraginik ere. Gizakiok ordulari biologikoa baitaukagu gure baitan. Eta horri bapateko aldaketak eragitean arazotxoak etor litezke. Ondolo egin ezinan, kontzentratzeko zailtasuna, umore txarra, depresio txikiren bat. Aldaketa horrek ume eta adinekoen artean izaten du eraginik handiena. Agian zuk ere antzeko zerbait somatuko zenuen asteburu honetan. Ez kezkatu bakarra etzera eta. Gainera, zure ordulari biologikoa bizpahiru egunetan egongo da berriro pilak ondo kargatuta.